goazen, azkar irakasleek harrapatuko gaituzte. Ostia, dena ero bihurtu dira. Merezi duena emango diogu. Zenazka, hori nez dut nahi. Astoak bezalakoa dira. Zerbait jandu, esan dizuet zigortzeko tipa hutsarekin. Eman tila bat edo jengibrea. Almaz daukat musutruk. Eta hau, zaz, kurtsosoak kasori egin gabe. Tori, jan. La vida irá, la boga será, saixo inbele, armakirokun. La vida irá, la boga será, saixo inbele, armakirokun. Zirrizti ikaslearen mingaina, hori oso pakikili salda, urruperan edo klip. Ikili, klip.